Egun on denoi eta eskerrik asko hurbiltzearen. Jakingo duzuen moduan aurten 100 urte dira. Isaka López Mendizabal Tolosarrak Xabiertxo liburua lehen aldiz argitaratu zuenetik, urte askotan zehar euskarazko eskoletan aurre irakasteko metodo nagusia izan da Xabiertxo. Liburuaren lehen argitalpenaren mendeurrena ospatzeko jardunaldia izango da gaurkoa, egitarau zabalagoaren barruan, eta jakingo duzuen moduan mundu euskaratik landuz leloarekin aurkeztu dira ekimen guzti horiek, 3 eragileren artean antolatutakoak, antolatzaile diren aldetik eta banan-banan aurkeztu ditut eta haiek emango diete sarrera, baina nire ondotik hasita, Andu Martínez de Reperto Tolosako alkatea, Aritz Azurmendi Jakin Fundaziokoa eta Mane Xurruzola Galtzaundi Tolosaldeko Euskaltzaren elkartekoa, beraz, txandan, azalduko duzu zuek eta zuek egin duzuen ongi etorriak inoen. Egunon eta ongi etorriak izan zaitezke Tolosara. Egun handia da gaur guretzat eta nik uste euskal zale guztiontzat mundua euskeratik landuz. Gaur anek esan duen bezala, Xabiertxo liburuaren lehen argitarpen hartatik 100 urte pasa dira eta ospatu nahi dugu. Eta, anek esan du, garrantzi handi izan zuen argitalpen honek euskararen irakaskuntzan. Ontxe aipatzen nuen, hemen dauden batzuk erabiliko zenuten liburu didaktiko bezala, beste batzuk etxean, gehienok nik uste etxean topatu dugula, eta ekarpen handia egin zion euskararen irakaskuntzari. Hau esan da, eskertu bertaratu zareten guztioi, gaurko hizlariei eta batez ere jardunaldi hauek eta gaurko eguna antolatzen jardun zareten guztiei, Galtzaundiri eta jakini. Eta nola ez, Tolosako udalaren izenean lanean jardun zareten teknikari eta zinegotziari. Eta hau esan da, mundua euskeratik landuz jarrai dezagun beharra badugu eta ongi etorriak. Osondo, eskerrik asko anei aurkezpenagatik eta handui bere hitzengatik, zuei etortzeagatik ere bai, eta alkateak esan duen bezala, antolatzaile ere bai, ze jakinetako beti da lujoa hemen Tolosan gauzak antolatzea, ikusiko zen dituzten igual nola pintatu genitun bere garaian hor banku batzuk, euskal pentsalarien esaldiekin, eta pixka bat, bankuak pintatzean ideia izan zen pentsamenduaren plaza deite diogu jakini, plaza hori benetan kalera ateratzea eta ikusgarri egitea, eta gaur, pixka bat, langintza ohikoa goltara etorri gara, jardunaldi hontara. Esan bezala pentsamenduaren plaza bat eskaintze aldera, Xabiertxoren mendeurrena aitzaki hartuta. Jakinen lan ildoetako bat bada euskarazko pentsamenduaren transmisioa, hor dauzkagu gure webgunean pentsalari askoren obrak digitalizatuta, eta horien artean dago emakume abertzalen batzako selekzio bat, 9 pentsalarena, besteak beste, Xabiertxo eta Xabiertxo zelako materialari benetan zuku ateratzen nahi zen belaunaldi eta pentsalari sorta horrena. Eta gaurko lanare, zentzu horretan ulertze dugu, pentsamenduaren transmisio bisa, balio esteko Xabiertxoren bueltan zegoen ekosistema euskaltzale guztia, baina baita ere, iraganari begiratze utxagatik baino gehiago, gaur egungoa eta etorkizunekoa pentsatzeko. Pentsamenduaren plaza iraganari begira baino, etorkizunari begira planteatzen du jakinen, eta uste dugu Xabiertxok eta Xabiertxoren aitzakian aipatuko diren gauzek jarte egitela alako ispilu bat gaur egungo euskaltzaletasuna eta dauzkagun erronkei erantzuteko intuizio, filosofia erabili dezakegu. Beraz hoxe, eskerrik asko denoi, eta ia lortzen duen pentsamendu hori pixka bat eragitea zuen garen.
zen guztioi. Jardunaldi honekin ospatzen dugun mendeurrena guretzat garrantzitsua da. Bai, alde batetik eredugarria dalako Xabiertxoren argitalpena bera, baina baita ere noski Xabiertxoren atzean zegoen herri ekimen antolatu da. Euskerak momentuan zituen beharrei erantzuteko. Bagenuna zeregina eta badegu zeregina euskaltzaleok sortu beharko ditugu Xabiertxo berriak eta euskararen normalizazioan pauso berriak ematen segi beharko dugu. Bai begirada historikoa kontuan izan da, bai begirada etorkizunean jarrita eta gaurko jardunaldiak zentzu horretan bere aletxoa